sasoi betean nago, Katrina urakanak, baina ospo handiagoa daukak, Alaxe duk bai, gaur sasoi betean etorri nau. Etzegok munduan, txirri makurraraziko duenik! Aha! Aha! Ai! Ai! Oi, txirri, egundoko agerpena eman duguk, Doña Rogelia ematen du. Hau ez da txantxa, hau lumbalgia galopantea da, ai. Erkitzigiton horixe, Aitona Martxelonek, ezakik atletismoan ganora segiten. Erakutsi berzio hau, Zidon? Aizu, baina oin egin dezu egitekua ba. Eta oin nola lagunduko diogu elkarri, Nola? Zaudete, gaur etxeko buzoian publizitate hau jaso dut arazo guztia konpontzeko deitu Puxtarri kapitainari. Deitu azkar ba? Deide zaiogun denok Puxtarri kapitainoni, Puxtarri! Kapitan! Ozenago! Puxtarri! Zalduzue bazkaldu! Puxtarri! Ozenago! Puxtarri! Kapitaina! Bai! Puxtarri! Bai. Ai, txirriki. Puxtarri, niri. Ai, bai. Txirriki. Txirriki. Ai, zure. Txorroko. Primeran. Puxtarri kapitaina. Pikirri. Txorroko. Bukatu alda. Adiskidiak, geltoki honetan superheroiak ere absurduak dira bat, Honek, Puxtarri kapitaina ez, honek, Toto kapitaina ematen zuen. Alakoaren lehen guzua gordezen txarete, Toto Pintotxo! Toto Pintotxo ez da txatxua, baina larru despistatua. Iaufa la virulena, iaufa la virula. Iaufa la virulena, iaufa la virula. Toto Pintotxo Bilbo aldera, zijoan bada trenean. Txartela eske etorri zaio, trenetako inspektorea. Ez, deitu dute polizia. Toto Pintotxo ez da txatxua, baina larru despistatua. Iaufa la virulena, iaufa la virula. Iaufa la virulena, iaufa la virula. Bibote dun ertzain lodikote bat, etorri da instantean. Txapin gorriaz, resfestarako, xabiltza Ferminetan. Ertzainak autoritate handiaz, atera dio karnetan. Nabona horri, musuparen bat, demozioa diot.
eta txatxua, baile larron despistatua. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula, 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 iaufa! Zer modu zaudete? Ederki aizue, gora lorak eta kantinflorak. Laister, udaberria dator, bai, eta hori ospatzeko, goroldio eta floripondio jaia antolatuko dugu, bai, guateke klasikoa. Eba mirentxu joan zen eguzki bidean dartzara, Maradun bikiniga eta maleta gaituta, bera joan zen Benidorm aldera ni bakarrik utzita, inolako erruki gabe mirentxu. Honek klausurako konbentu bat ematen du. Sorbabolia. Ha! Donostiarrok martxa nahi duzu ez da? Martxa nahi duzue! Ba, iritsi da, martxa, tu martxa! Abes bat ematen du, ez dauka melodiarik. Ara, entzun arretaz kantu dotore hau. Begira. Rimatia Loyola, erromeria zahar, antxen ikusi nuen, eskatxo bat jazan, txoria bainoen. Musika deprimente hori Gregorianoa baino zarragoa da. Dinosaurioen azken kantua. Musika garaikidea. No sleep till! Bukatu da kutsadura akustikoa, Akabo basati irratia. Ai, bada garaia, musika xamur eta maitagarria entzuteko. Chiquitita, you and I know how the heartaches come and they go and the stars they're leaving. You will be dancing once again and the pain will end. You will have no time for breathing. Botaka gurea daukat! Ai, gaixo nago! Adrenalina pixka bat behar dut, azkar! Ikusita daukat, amodio eta gorrokoa, askoskoetan, tatuaturik, baina ukabilka, inbiltzeko, atxakatze behar dituzu, eta pasuntan, amodioarekin, betetan aldiz gorrokoarekin, eta pasuntan, amodioarekin, betetan aldiz gorrokoarekin, horrelakoa da, bizitza, ekintzazu, behar duzuna, horrelakoa da. Dezibelio gehiegi motel, ara! Abeslariak, eta tokadiskoak, pum! Pum! Hau martxa! Haze ritmo asmatu dudan! Aurrerantzean makinari diskotekero izango naiz. DJ Pepitxo, haze martxa! Pum!
Ez dago eskubiderik. Ateratzen naizen bakoitzean, musika satar hori pintzen didate. Horregatik gorrotatzen nauzue, ezta? Musika horrekin maltzurra ematen dut. Begira! Askira! Baina, musikari gabe, atsegina eta maitagarria naiz ni ere, ezta? Bai, pintxo, txulufrina, eta antzeko lerdokeriak abestuko banitu, zuen idoloa izango nintzateke, ezta? Ez daukazue ideiarik ere! Gora kakusai erromantikoa! Gora kakusai! Bakarrik nagoenez, arrantzan egingo du. Ziur, bizigu erraldoiak harrapatuko ditu ala. Kontrato? Orain bai, berriro hasiko naiz, baina zeratik eta fundamentuz. Arrantza kontuetan asko dakitetarik, arrantzan lizentziatu diplomatua naiz eta, Ikusiko duzu nolako marrazo harrapatuko dudan. Nola egiten da? Baina aspaldi genuen taztu inzait. Ze botatzen da horrenik? Kainabera? Kainabera bota eta hemendik heldu, ezta? Ez, badakit. Biak batera botatzen dira eta gero uretara. Bai, badakit. Soka eta mua botatzen dira eta kainabera heldu, ezta? Batzuetan eroni ere, harrituta geratzen naiz, nire jakinduri eta xapidurentziarekin, Ja. Seguro marrexo bat errapatu dela, marrexo! Pelas, hau kabusa triste bada, eta gainera dieta gogorregi egin du. Morokatuaren zat. Oraingoan ikusiko duzue, nolako balea harrapatuko da. Moby Dick harrapatu du! Moby Dick! Ez barrerik egin, Seguro Moby Dicken kaltzontzioa direla, Mira, ziribitonen zoparentzat.
Guston emango diota. Urrengoan ikusiko duzue. Izugarria izango da. Txotxi, ton, esnatu egingo du nirri, kontu duzi. Txiribiton, nahikoa da, kontxoetan rigor. Kontu zibile, utzi deneri jartzen. Txiribiton, nahikoa da, demonio. Zergatik mamerrian honekin, baina ua hortikan, kontxo, fuera hortikan, txiribiton, demonio. Alde izak emendik, txiribiton, Astoaren tixarra! Baina, trampa indidazue! Trampa! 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 Ez dago eskubiderik, Nik ez diat laguntzari behar arrantzan egiteko, Ze uste duzuen aitzera ba? Ni naiz generalismo franco, Zekit ba, ondo begiratuta, bera bezin txikia, eiz? Genio bizikoa, diktadore xiamarra. Aizak, deskuidoan ez eizaren familiako izango ez da? Espa, nik ez zaukea biboterik, Eta nahi doizu hemen asmakiloka atxilo beduzue, fundamentuz eta behar den bezala. Asmakiloka, abestuz. Badakizue, asmakiloi eta asmaketei buruzko abesti polita baita daukagu. Egingo dizuegu hori zebaiet. Asmakiloka! Asmaquillo, quillo, quillo, asmaquillo, quillo, ka. Eixinela! Aldela, asmaquillo, quillo, ka. Sua da denetan lehena, berota argi emailea. Hasieran jainkotzat hartu, gero kaldetan sartu. Eskerrik asko, zu jauna. Asmaquillo, quillo, quillo, asmaquillo, quillo, ka. Eixinela! Aldela, asmaquillo, quillo, ka. Bueltaka etorri kurpila, errota eta gurdian. Batetik bestera eraman, eo harto eta gariak. Mil esker kurpil, Andrea. Asmaquillo, quillo, quillo, asmaquillo, quillo, ka. Eixinela! Aldela, asmaquillo, quillo, ka. Ibiltzeko handikanona, trena zen eraguztizona. Aurrerantzean autoa, ekazin ere eskardoa. Espaziontziak gora. Asmaquillo, quillo, quillo, asmaquillo, quillo, ka. Eixinela! Aldela, asmaquillo, quillo, ka. Garai bateko eskulanak, atzean utzi mekanikak. Transistoriak korrika, iritsi da robotika. Bambo elektronika. Asmaquillo, quillo, quillo, asmaquillo, quillo, ka. Eixinela! Aldela, asmaquillo, quillo, ka. Asmaquillo, quillo, quillo, asmaquillo, quillo, ka. Eixinela! Aldela, asmaquillo, quillo, ka.
Kaixo, kaixo. Ni zirri naiz. Zirri. Xurdinen basoko launa, ta jolastea ikaragarri gustatzen zait. Eta oso pinpirina naiz. Ni barra naiz, zirrinen anaia, ta saltaka ibiltzea asko gustatzen zait. Naiz eta batzutan ostropozo egin, oso ondo pasatzen dugu jolasean! Epa barra! Gure azala laranja kolorekoa da, gure amak arraut gorringo lakuan bainatzen gintuelako txikitan. Baina aizeder naiz, aizeder. Basoko azti maitagarri azkarrena. Nere baritarekin milaka trikimailu dakizkit egiten. Eta hau Dofasol jauna da. Dofasol! Hainbeste musika egin du, gorra gelditu dela. Denon artean deituko diogu. Bai. Gogoratu, Dofasol. 1, 2 eta 3. Dofasol! Bueno, ez dago jukatu beharrik. Bai, ni Dofasol naiz, baso honetako musikaria. Eta nire bibolin magikoarekin, Ildefonsarekin, baso honetako jai guztiak musika salaitzen ditut. Ni xurdi naiz. Ikusten duzuenez, nire berezitasunik handiena, nire azaleko kolorea da. Belarri puntetatik, hanketako atzetara jo, urdin naiz. Gainera, badut liburu magiko bat. Bertan, milaka jolas gordetzen ditut. Eta horrela ez dugu inoiz aspertzeko denborarik izaten. Benetako altxorra da, Beno, gurein joan egingo gara. Baina zuen aulkietan bazaudete, berehala bueltatuko gara, zuentzako sorpresatxo batekin. Eta gurekin dantzatzeko aukera ere izango duzu, Guazen launak! Bai! Gauza guztiak bere lekuetan dauden ikusiko dugu. Bai, nagusi, ikustagun. Ez, nagusi, ez daude gauza guztiak bere tokian, ez daude. Bueno, bazen garaia. Ea. Ruleta bere tokian jartzen duten alper kuadrilla honek. Oso ondo. Ara. Tira, badena, listo, bai. Ederki baizu hemen, 80.000 pertsona dago dia, Gehiago, nagusi, gehiago. Batek bakarrik eukiko daukera gurekin jolasean. Azte Donostiar piloa apuntatu den gure jolasean parte hartzeko. Ia ba, lagunok, bat bakarrik aterako dut, Ia ba... Hauxe! Ikus dezagun, isiltasuna mesedez, Oiana Soria! Hauko Oiana, eskar! Animo! Hori da, korrika batian! Hori da, Oiana! Torri! Arratxaldeon, eska! Atxaldeon, haizu Oiana? Hori da! Oiana, galdera bat! Zuri, zein gustatu zaizu gehien? Pepitxoren ala nere dantzatzeko era? Esan? Galdera zailegia. Maitane. Neria, bazortik karagarri duzu, seguru. Haze disgustoa, neska, Oiana, konta guztu zein den zure bazkaririk gustokoena. Zer gustatzen duzu jatea, Oiana? Batez? Ez duzu jaten? Zer? Dena. Galdera zaila hori, galdera zaila. Tira, Oiana, azkeneko galdera. Norbait agurtu nahi alduzu. Esan? Zure aita. Ba, biali jozi mendikan muxu handi bat. Biali. Ederki Oiana ezagutzen dugu hain. Hori da, Oiana, orduan zukoren lagundu behar didazu, katxiruloak ipintzen,
Jesus. Ederki. Batzuek egiten dugu lana, geltoki hontan. Unekia eta hui zer dira lagunok. Ia, Oiana, kontzentratu, bai? Aholkutxo bat emango izute, badakigu hemen gure geltokian denok sorte oso ona edukitzen duzuela, baina, Pepito? Baina, kontuz kakusairekin eta kontuz graxiana sorginarekin ez daukate eta haino pari ona, Hori da, beraz, hartu Astindu lasai eta eman dugu arrazoia! Guazen, abentura berria bizitzea? Vale. Ederki ba, guazen, gero arte laguno! Oiana, zorionak! Baina mesedez, nik beste zerbait behar dut. Adibidez, haurtxo txikia ze askan dago. Nahikoa da, errespetu pixka bat, Ni tipo jatorra naiz. Benetan, gora kakusai potxokoa. Gora!
Bai, txiribiton. Eulia gaituk, baina ez gaituk euli nazkanteak. Gu euli preziosoa gaitu, eta gozetuta gaude. Beraz, kanpora kontzertu desastrosoak, eta gora, baratzeko pikuak. Baratzeko pikuak hiru osto ditu, dantzan dabilen horrek oinakarin ditu. Oinakarin-harinak, oinakarin-harinak buruarinago, dantzan hobeki daki harta jorran baino. Ama nahi baduzu mutilik erosi, Eliza bazterretan txamponean zortzi. Onak balin badire ez dire garesti, gaizto balin badire probatuta utzi. Baratzeko pikuak hiru osto ditu, dantzan dabilen horrek oinakarin ditu. Oinakarin-harinak, oinakarin-harinak buruarinago, dantzan hobeki daki harta jorran baino. Agure zahar batek gaur gure amari, mandatu egin dio behar nauelani. Gure amak errepostu nolaman badaki, etxean baduela agurerik aski. Baratzeko pikuak hiru osto ditu, dantzan dabilen horrek oinakarin ditu. Oinakarin-harinak, oinakarin-harinak buruarinago, dantzan hobeki daki harta jorran baino. Espero zagun, nagusi. Az gaitezke? Az gaitezke. Ez, nagusi, ez! Aizute! Hasi lanean, mesedez! Nagusi, prestatzen ari gara. Ekartzazue, ona. Ederki. Ederki ba. Orain bai, nagusi, orain bai. Az gaitezen baz, zozketarekin, ia ba. Bueno, zenbat jente gongote da hemen. Bai, jauna, hau kursala lepo dau, Hau jendetza, ia ba. Jendetza. Bat, bakarrik aterako dugu. Kus dezagun. Ia ba. Jon Andoni Berloso! Aizu, nola gustatzen zaizu deitzea? Jon Andoni ala Jon Andoni? Andoni. Andoni? Ederki ba, Andoni. Oso, Andoni, aizu kontaiguzu, non pasatzen dituzuzu koporrak? Nik etxean. Etxean, oi, kate pila aterako duzu da, ez da? Kate pila aterako duzu? Ai, bueno. Nota honak ateratzitula. Andoni, galdera bat, zure ama hemen aldau? Ez. Ez? Zein etorri da zurekin? Nire lagun bat eta bere
Bere gurasoak. Eta bere gurasoak, ba, musu. Ai, barkatu, zein gehiago? Nola esaten da? Lengusua, familiaren bat. Familiaren bat. Ederki, ba, musu haundi bat bialtzen dugu mendika. Hori da, ba, orain Jon Andoni erruleta astintzeko garaia iritsi da. Baina kontuz oso sasoitxo ematen duzuta, Gogoratu, ez kakusai eta ez sorgina, Hori da, ez kakusai eta ez sorgina, baina lasai beste baten bat atako dezuta. Beraz, hartu erruleta eta eman gogo! Tokatu zaizun, zeo ona badakizu dala, ez da? Urrezko kakamokordoa. Urrezko kakamokordoa uste duzu dala? Ez, noski! Txirrinda zora barria! Abe, Wow! Begira Jon Andoni zelako bizikleta dara mazu. Haze ondo, hazen bidia, Lagunekin jolasten azteko prest, ez da? Noski, gerarte laguno! Bueno, hartu bizikleta. Hori da. Eta Juan Ortiz. Hori, Andoni. Hori da. Zarrea, erra botatzeko, hombre. Zer, gauzak hobeto pentsatzeko astia izan duzu, ez da? Zer, eta asko maite nauzue? Bueno, asko ez, baina pixka bat maite nauzue. Eta ez nauzue apurtxo bat ere maite. Infernura geltoki zistrinau eta infernura hiru payaso naskagarri oie. Bai hoize, badator apokalipsia. Den asuntzituko dut. Eta txikitu eta birrindu. Gorakatu zai! Borro, aizeder naiz. Trim! Bani, do fasol jauna naiz. Do fasol, barita berri bat erosi dut. Rita! No dago Rita! Arra guazen, borro! Bai, esaten nizuena. Ez dut nire biboli magikoa inundik inora aurkitzen. Ziur ondo bilatu dezula? Hor nonbait ahaztuta izango duzu. Utsi da zu pentsatzen. Oi, kaixo, Zirrita Borro. Kaixo. Zertan ari zineten jolasean? Etzen duten nire biboli magikoa ikusiko, ezta? Ba, ez. Dofasol jauna oso keskatuta dago. Baina bilatzen lagunduko dizuegu. Bai, guk hemendik begiratuko dugu, eta zue begiratu hortik. Ados. Bai, ez aizte derez. Hemendik ez dago, argi dago hortik ez dagoela. Ez dakin nuzartu den? Zuek baldakizue zerbait nire bibolinari buruz? Zer? Zer? Nola?
eta borrok dutela. Hazea ez da pistol parea. Hauek ikusiko dute zer den ona. Horretxe ikusiko dute. Bai. Ziri, borro! Horreratu pixka bat! Zuentzako izugarrizko jolasa prestatu dut. Baina musikarik ez dugunez, ezingo dugu jolastu. Nola musikarik ez dugula? Zu ez zenuten nire bibolina, Bai, bueno. Ai, bikote honekin. Dari da fasal. Eskerrik asko. Baina orain jolasteko prest gaude, ez da? Noski, orain Xurdini prestatutako sorpresa, aurrera eramateko moduan gaude. Sorpresa? Eta niri? Noski. Itxi begiak, Xurdin. Aurrera musika! Basotik basora, nabil zure bila. Zuaitzen gainetik eta azpitik, ez zara inon ageri. Baina bada norbait, gauza hauetan abila. Bere laguna, bere alboan, behar du bai biziki. Ikotxen artean zuzara gilari, goizetik gauera bai baitugu zure jolasen beharra. Atzetik aurrera ez dute amaierarik, hasi gaitezen denok batera oraintxe jolasean. Tokitik tokira Xurdin badator algaran, saltoka eta saltoka, txingotik txingora, aizeak eta aztoak bai aztoratu dira, iritsi dela gure ondora gurekin jolasera. Jokutik jokura ez zara aspertzen, ipotxak eskutikan hartuta, ez zera ez da mutuko, tristurak aztuta, hasi gera bidaiatzen, zirrita borrok lagundurik ez zera ez zu galduko. Basoko zuaitzak hasi dira dantzan, guztiak ari gera jolasten, Xurdinetik Xurdinera, beraz zatoz orain, dena gaituzu gogoan, beldurrik gabe, etorri zaitez gure
hemen dituzue Euskal Herriko superheroi. Tentel, txepel eta txatxuenak. Puturru de foie! Aldez aurretik, mil esker super txirri hautatu nauzuen guztioi. Mil esker, thank you very much, merci beaucoup! Stop! Bela, hau boikota da, Kompota! Eta mermelada, kaka mermelada. Zer gertatzen zaik, mirri? Zer gertatzen zaidan? Apenas, superheroi baten jantzia eskatu nian, eta begira, kapa distiratsua eskatu nian, eta begira ze galfa sastarra, kasko supersonikoa eskatu nian, eta begira. Bueno. Eskerrak, txiribiton oraindik ere barregarriago geldituko den. Bai? Txiribiton, txipiron. Esaluen espezial jantzita etorri behar. Zer? Kapitain sekretua izela? Baina txiribiton, ibezelako kankailu batek ez dik inkognituan ibiltzerik, motel? Eta gainera, ikeren erridikuloa egin behar duk gainontzeko guztiak bezala, Hasei, ni lagunduko diat. Aurrenik, kaskoa. Eta hain, to, kapa. Ez du nahi, orduan, babero. Kompetizio absurdua hasi aurretik, benetako superheroi baten eragustaldia ikusiko dugu. Ikasi nahiena, hemen dator Puxtarri kapitaina! Puxtarri kapitaina! Bai! Ha-ha! Ha-ha! Txapuza, kapitaina! Ale, hasi lanean! Eta ez du balio aurrezko txapelketa antolatzeak! Ederki, ganorazko superheroi batek argia behar du izan, abila, harina, eta oso abila izateaz gainera itxura honekoa. Eta batez ere, oztopo guztia gainditzeko gai izan behar du. Txiribiton, ea ba! Hasi prestatzen, Txiribiton! Ea, Txiribiton, hasi eriketak! Bat, bi! Arnastu ondo, arnastu, abiatu nahi duanean, eta... Hop! Badua, Txiribiton ziztu bizian! Pita, txorizoa! Pita, txorizoa! Txorizo mutur bat! Urekatua! Txorizo mutur bat! Urekatua! Eta begiradaz galdu du bere abia puntua. Txiribiton! Ire tripa potolorrek berriro ere traizio egindik. Tira, argi dago lagunok,
benetako superheroi baten, hau da, nire tamainako profesional baten erakustaldia merezi duzuela. Beraz, ikusi eta dastatu super txirri! Listo! Kapitaina! Ai, oberena! Zioba! Orain bai! Orain! Zapa burua lena! Nire erronka zapuztu diakera bat, beraz alde hemendik! Alde! Ospa! Alde! Garbi zaok, hemen superheroiak nolakoa izan behar duen dakien bakarra, supermirri da, esango dizuet, ze behar duen superheroi batek. Aurreneko hausa noski, guapua izan behar du. Eta moñoñoa ere bai, garaia, asko sobe, hile hori kiskurra baldin badu. Baina batez ere, sendoa eta indartsua behar du. Mirri, indartsua! Baina, iruretan kaskajoen ahia izda, Mirri. Ni kaskajo? Bai! Ni kaskajo? Bai! Ni kaskajo? Bai! Amai, Ba kaskajonek erronka botako dik. Tira! Zer erronka? Esetz, harritzar hori, leporaino altza. Ba, mi askatuta zegok hori. Listo! Txoi, ez dugu lan abokatu. Orain, lepoaren inguruan bi buelta eman behar ditu. Bi buelta. Bi buelta, ea. Bat. Eta bi, listo! Listo! Zer egin duk, Mirri? Aha, ze uste duk, Nik ez diat lehiak eta irabaziko, baina ik edez. Ja! Postarri kapitain indartsua! Bai! Honik ez du lehiak eta irabaziko, nik edez. Eta ik ez da ere, barrabás a fastidiarse. Ai, please egin Zer diok? Egan egin behar duela, Txiribiton? Baina hori ezinezkoa dut, Txiribiton. Fizikoki ezinezkoa egan egitea. Aurreneko aldia izango litzateke historian, elefante batek egan egiten duela. Lehenengo aldia, humanitatearen bizitzan, pakidermo batek zerua zekarkatzen duela. Lehen aldia, Askotan saltozta korrika, tortolika, mantxurintzen ere badaki, txitgozoki. Egan egingo duk bai, baina tortolikaren gainean igota, Baita neukere, baina zori erretza baita. Tira ba, guazin bidai egitera.
Prest, txiribiton! Eman makinari! Wow! Iepa! Agur! ¡Hace bonita, txiribiton! Begira, txiribiton, begira, Donostia! Ara, eta begira hor matxinbenta ezkerraldean! Ara, eta nurrutirago Bilbo! Eta! Eta ospitala, sator batek baino biste gutxiago daukak babolio. Jo, puxtarrik egaz. Puxtarrik zerura. Zerura bai. Puxtarrik zerura bai. Agur! Agur! Zuek betiu! Eta ni betiu ere bai! Bukatu da gure erromesaldia, baina ez jarri triste, mesedez. Ez, gu behintzat irribarre begira, ez zabal batekin goaz etxera, noski, primeran pasatu dugulako, zuen konpainian, eskerrik asko Donostia, bi esker! Eskerrik asko Donostia! Bi esker! Eskerrik asko! Gaztelarte! Eta, ikusten duzue hor doaz barrez lertuta gure iratxo zalapartariak, ze marabila! Ederki aizue, iratxoek barre eta astoak arre, eta orain guk emango diegu gure elefanteari eta kirikinoari gorazarre, betxe ditugu! Aupa! Tira, bukatu da sermoia, datozela xagua eta lehoia! Ara, ia ba, animo, eskubi, eskerra, hori gara uno! Ui, zeongi! Ederki! Primeran atea zaigu, baina naizue, hau kuadrilla, nik ez dut uste Felipe trenean denok sartuko garenik, Ez? Bueno, tira, nagusi, ez kezkatu. Norbaiti leku egin behar baldin bazaio, Euskal Herriko ingineru trebenak ekarriko ditugu. Barre eta algararen ingineruak. Txirri, mirri eta... Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai. Eta giro, sopas en caldero, crían hijos gordos como mocordos. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aza olio, gozoa harto beroagaz jateko.
Asa olio, goxo-goxoa harto beroaga jateko. Aita periko seme joaniko zer daukagu afaltzeko. Aita periko seme joaniko zer daukagu afaltzeko. Aza olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Asa olio, goxo-goxoa harto beroaga jateko. Altza Felipe, trulalai, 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 altza Felipe, trulalai.